Gaurkoan txalakari. Kaixo, Jogurina Boroba naiz, Laudiokoa naiz, baina Bilbon bizi naiz, eta hemen aurkezten dizuet nire azken lana Mises izeneko diska! Jogurina Boroba sortu zen Las Felini taldean, oain dela 16 edo 17 urte edo, eta, gu travesti eta kabareta talde bat ginean, eta jarraitzen dute izaten zaiek bere bidea hartu egin dute eta nik neria, eta sortu egin zen gutxi gora bera gauza ezberdinak egiteko, ez? Bazte hone garai baten travestismo mota bat eta guk bizkat aldatu egin nahi genuen, eta orduan horregatik erabaki genuen egin taldea, eta gero nik azken bola honetan nire aldetikan bani joa bakarrik eta hemen zen hau nire gauzak eta nire abestiak egiten. Egia esan ez da bat ere erraza alako lanak egitea, baina beti, undergrounden baldin bat zaude, hor jarraitu egin behar dezu, eta hor bertan jende horrekin gauzak lortzen dituzu. Agian, beste motatako musika egitea, nahi izatea gustatuko balitzaidake, agian arazoak izango nituzke, baina nik underground izugarri gustatzen zait, eta nik uste dut hor jarraituko dudala. Nik uste dut Euskal Herria mailan kolektiboa nahiko ondo dago, baina oraindik lan pilo bat egin behar dela, oraindik borroka handia behar dugu, eta gauza pilo bat aldarrikatu egin behar dira. Eta orduan, nik uste dut hemen, baina hobeto gaude estatu mailarekin konparatuz. Baina oraindik ere gauza pilo bat egin behar dira, eta landu egin behar da pilo bat, ze agian jende gaztea ez dago ohituta, haiek ez dakite gu oso egoera txarrean egon garela, orduan komentatu egin behar zaie, gauzak hobeto egin behar dela, guk gure deretsuak ditugula eta aurrera, beti aurrera. Leheno komentatu egin dugun bezala, oain gauza pilo bat hobetzeko daude, batez be gay, lesbo, trans eta transexualen munduan, eta orduan, nik uste abesti honekin aurrera egin behar degula, argi eta garbi, eta himno txiki bat da, esateko oraindik gauzak ez daudela ondo, eta jende asko dauela oraindik armairuan, mesedez atera zaiteztez, hemen kanpoan oso ondo bizi izan gaitezke, eta orduan, aurrera, eta abesti horrek horrela dio. Bakizu zer pazten den, askotan egiten dezunean diska bat, adibidez bai Zilez izeneko diska, sentitzen dezu nola agian pixka bat gehiago egin dezakezula. Orduan, Mixes diskoa da pixka bat diska hori haunditu, ez? Bai Zilez izeneko diskan zeuden abesti batzuk nahiko onak zienak, baina ikusten nun, agian hobetu egin zegoela posibilidaderik hobetzeko eta gauza ezberdinak ateatzeko. Orduan, horregatik diska hau, da gehien bat aurreko diskako mamia atera eta hobetuz. Noski baietz, betidanik, ni euskaldun berria naiz eta Laudion ikasi nuen euskara, eta betidanik, erosi egin ditute bai diskak, bai liburuak, telebista, pelikulak. Nik uste oso hizkuntza polita dela, eta argi eta garbi neukan hori musika egiterakoan, euskal musika egin nahi nuela, nahiko ez naiz oso bezakit. Ausarta baina ez naiz oso nagia egiten, baina hor nago lan egiten eta nik uste hobetuko ditudala abestiak. Baina betidanik izugarri gustatu egin zaizkit bai abestiak, bai liburuak eta dandana. Nik guztirekin, Benito Lertxundi izugarri gustatzen zait, Berri Txarrak, izugarri bebai, Zorkunekin, Fermin Muguruzarekin, Espartintze taldearekin, hainbat eta hainbat talderekin, nik uste hemen oso nahiko musika ona dagoela, horregatik dago hau beteta eta jendea erosten, eta gero eta gauza askoz gehiago egin daitezkela, argi eta garbi daukat, baina Euskal Herriko ia talde guztirekin musika egitea gustatuko litzaidake. Nola ikusten duzu emakumearen papera euskal musikan? Argi eta garbi dagoela, oraindik emakumeak etorkizuna dira,
nik uste dute emakumeren balioa eta poterea nik uste dut gero eta gehiago aurreratu egin behar dela, ez? Adibidez, nik egin nune abesti bat, Munduko Alabak izeneko abestia, hori esanez, ez? Haiek direla etorkizuna, eta badaoela hemen Euskal Herri mailan, emakume oso osonak musika egiteko, baina ez bakarrik musika, bai kulturan, politikan, hainbat eta hainbat arlotan, sonak dienak eta jarraitu egin behar dutela, eta, bueno, musikan ere, bueno, mesedez, aurrera. Lehendakaria izango bazina, kultura mailan ze gauza egingo zenituzke, gauzak hobetzeko.